Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, bigarren mailako ekuazio esosoak ebatsiko ditugu. Gogoratu, Tafallak ikastolak eskatutako ariketa bat izango dela. Ikusten dugunez, hemen, bigarren mailako ekuazio baten itxura daukagu. A izaber bi, gehi B isa, gehi C. Baina kasu honetan, esosoa denean ebatsiko dugu. Zer da esosoa? A, B edo C terminoren bat falta denean. Kasu honetan, A ezin da faltatu zergatik. A faltatzen bada ez delako izango bigarren mailako ekuazio bat, lehenengo mailako ekuazio bat bihurtuko litzatekelako. Orduan, kasu hauek ditugu, hau da, B falta zaigu, C falta zaigu, eta C eta B falta zaigu, bale? Orduan, hau jakinda, itxura aldatzen da, bigarren mailako ekuazioen itxura faltatzen da, kasu honetan B falta bazaigu, B joango zaigu eta geratuko zaigu A izaber bi gehi C berdin 0, C joten bazaigu izango dugu A izaber bi gehi B isa berdin 0, eta C eta B falta bazaigu, izango dugu A izaber bi berdin 0. Vale? Orduan, bakoitzak modu batean ebazten da, eta bakoitzaren adibide bat egingo dugu. Gauza da, ezin dugula algoarismiren formula erabili zergatik, terminoak falta direlako eta algoarismiren formulan termino guztiak behar ditugu. Ondorioz, hau jakinda hasiko gara ebazten. B falta denerako adibide bat, kasu honetan izaber bi ken 25. Bale, kasu honetan egin behar duguna da isa bakando eta isa bakarrik utzi alde batean. Kasu honetan, minus 25 beste aldera pasatuko dut. Orduan geratzen zait. Izaber bi berdin 25. Bale, orain, egin behar duguna da isa bakarrik utzi. Kasu honetan, izaber bi daukagu. Horretarako zer egingo dugu? Egingo dugu erro beste aldean. Baina zer gertatzen da erro beste aldean egiten dugunean? Erroak lortzen dira berbi egiten. Baina kasu honetan zuk adibidez bat berbi egiten duzunean bat izango da, baina minus bat berbi egiten duzunean be bai izango da bat. Minus bat bider minus bat, bat delako. Ondorioz, egingo duguna da plus minus terminoa erabili, bale? Orduan, erroa aplikatzen dugunean, hemen isa geratzen zaigu, eta hemen erroa aplikatzen dugu, erro 25. Baina, esan dugunez, erroa aplikatzean plus minus jarri behar dugu. Plus minus erro 25. Eta honen emaitza, erro 25 izango da 5, orduan plus minus 5. Eta hau zer esan nahi du? Lehenengo emaitza isa bat 5 dela, eta isa bi minus 5 dela. Lehenengo ariketaren emaitzak minus 5 eta plus 5. Orduan gogoratu, B falta denean, isa bakando behar duguna. Kasu honetan, gai askea falta denean, C falta da, adibidea daukagu. Izaber bi ken 5 isa, falta da C ikusten dugunez, orduan. Hemen, ariketa hauetan, C falta denean, egingo duguna beti izango da faktore komuna atera, isa faktore komuna atera, zergatik? Isa termino honetan daukagulako, isa bider isa, eta termino honetan bebai daukagulako 5 bider isa. Orduan, isa dago bi terminoetan, beraz faktore komun gisa atera dezakegu. Orduan, egingo dugu isa faktore komun moduan atera, eta zer geratuko zaigu? Geratuko zaigu hemen isa ken 5 berdin 0, Isa kendu dugu hemendik, isa kendu dugu hemendik, eta atera dugu biderkatzen. Eta gero, geratzen zaiguna isa kentzen ditugune, berdin 0. Zer daukagu hemen? Hemen daukagu biderketa bat, isa bider isa ken 5, biderketa bat daukagu, berdin 0. Biderketen erregelak zer esaten digu? Biderketa batean 0 lortzen dugunean, biderkagairen bat 0 izan behar da, derrigorrez, Orduan, hori proposatuko dugu esanez. Bai, isa 0 izan dela, edo bai, isa ken 5 0 izan dela. Orduan, egiten dugu isa berdin 0, lehenengo emaitza, isa bat, eta gero egiten dugu isa ken 5 berdin 0. Ondorioz hemendik ateratzen dugu isa 5 dela, isa bi 5. Faktore komuna atera behar dugu, eta hemen ditugu lehenengo emaitzak. Mota hauetako bigarren mailako ekuazio esosoetan, faktore komuna ateratzen dugunean, beti izango dugu isa bat 0 izango dela, Eta bestea, beste zenbaki, edozein zenbaki.
Kasu honetan 0 eta 5 izango da gure soluzioa. Eta azkenik, nire ustez errezenak direnak, gauza gutxiago egin behar direlako, dira C eta B falta direnean. Gauza da, jakin behar dugula nola ebazten diren ariketa hauek. Ikusten duzue daukagu, termino bat berdin 0. Orduan, zer joango gara egiten, joango gara, izak dituen gauza guztiak 0ra aplikatzen, bale? Orduan, egingo dugu, lehenengo gauza, zer daukagu? 5 biderkatzen. Zatitzen pasatuko dugu bestaldera, baina zer daukagu bestaldean? 0. 0 zati 5 zenbat daukagu? 0. Orduan geratzen zaigu. Izaber bi, berdin, 0. Berdina, lehen egin dugun kasu honen berdinan daukagu. Orduan, zer egingo dugu? Erroak enduko diogu. Horretarako zer egiten dugu plus minus, erro 0. Plus minus nola bazten da, emaitza bat positibo izango da eta bestea positibo izango da. Baina zer gertatzen zaigu? Hemen daukagula erro 0. Eta erro 0 soluzio bakarra dauka dela 0. Eta ondorioz emaitza izango litzateke plus 0, minus 0, baina hori ez denez existitzen, bakarrik emaitz bakar moduan jarriko dugu, bale? Izango dela isa berdin 0. Soluzio bakarra, bale? Eta horrela ebatxiko litzateke modu eta mota guztietako ekuazio ez osoak. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web horrian jarraitu jakindun.